Herri bakoitzak urtero izan ohi ditun erritualen barrun badaude hainbat data jakin, urteko ziklo horrek markatzen ditunak. Izaten die neguko jaiek edo neguko festak, bainauteriak, gabonetakoak eta bar, izaten die gero udaberriri lotuta daudenak, eta gero, pixka bat erlijioekin lotu izan dienak, prozesioen bidez eta batez korpus egunak izaten zien. Eta horri lotuta, gehienetan beti egon da musika eta dantza. Eta dinamika horren barrun, behasainene, San Martin, Loinazko San Martin santu egintzanetik, pentsatzen daia, hasi zala nolabait behasengo loinatzferikin batea ospatzen, santuaren omenezko prozesio hori edo, eta prozesio horren barrun, garai hartan ohikoa zan bezala, dantzarik egotea zerbait normala eta naturala bezala da. Eta horrekin lotuta dago, beste dantza, behasengo bereizgarri dan beste dantza, dela plazako eskudantza edo aurreskua edo sokadantza. Beste batzuntzako disfrazeuna izango da, eta beste batzuntzako barrakak izango die. Baina sokadantza eta San Martingo nik uste behasainen, plazak jende piloa biltzen da. Arrazoi desberdinengatiko, gerrate garaiagatik, dana balakogatik etenaldi izan duen ohitura horiek behasainen jasota gelditu die. Tradizioak noizbait sortzen die eta motzagok edo luzagok izango die. Kasu honetan tradizio hau oso luzea da. Lehenengo datuan ikuste dauzkagula 19. menden bukaerakok. Argazki zaharrena, 1888koa edo hola, dantzarik agertzen die. Cuando yo llevaría 3 años así, con 9 o 10 años, ya era capitán. Jutentzea pixkanaka sokan aurrea iten. Filan gerozta altugok eta orduan aurrea eta gero atzesku eta aurresku eta orduan aurresku izan da gero, jazta aurreatzea. Kasu honetan, sokadantzak tipologia asko egon izan die, mota askotakok, ritual mota desberdin asko betetzeko. Behasainen kasun guk pentsatzen dugu, dala azken baten betetzen du iniziazio ritual bat. Gaztetxok, kinto garaien edo, nolabait zan beste hainbat tradizioetan gertatzen den bezala, gaztetxoiek ikasten dute dantzan eta dantzatzen dute, beraien burua ezagutzera edo herriari ezagutzera emateko. Da saldo egin gendun, ez? Eta ni usten dut, horre izan momentu indeu eta guen festa, ez? Ez zan asko izango, baina ematen ziuten diru pixkat, eta ua hartu bezin pronto juten ginen barrakata. Barrakata baino korrikan. Barrakata juteko dirue, ardo goxoa, pastak, neska bilatu beharra, eta etzan erresa izaten, nahi behintzet kosta bintzitzaian, urtetan. Izatik, akordatzen Josuk izan zituen arazo. Lehenengo urtetan atera zitzaion, atera zon neska, gero etzon atera nahi izan, eta etzola neskaik eta ezingo zala atera. Nitzen inoiz atera, ez du neuki gonbidatuko nindun mutilik eta egia esateko, amorruz bizinun faktore hori, ez? Nik akordatzen naiz, oso txikia izan arren, neukala, ez? Injustizi sensazio hori, ez? Zain egon beharraren sensazio hori. Bueno, guain ja neskak eta mutilek atatzen die, baina ni atatzen nintzen garaien, mutilek bakarrik atatzen zien sokan, da gero bikote danak neskak izate ginen. Aurretikan beti mutilek ite zuten, eta ja esan ziguten neska kalgendula eta punta ginen.
Umetan baitare plazako kontu hori, aurreskue eta ezpata dantzata hori dana azkenen lehengusukin ikusten hon. Lehengusu danak pasatzeate hortikan, eta urtero zan egun espezial bat. Gordetzen dira ezaugarri batzuk, behasengo dantza tradizio horietan, esango genuke iruditzen zaizkigunak nahiko zarrak edo aintzinakoak izan daitezkenak, hain zuzen ere transmisio eredua, molde zaharreko dantzamaixu batek nola eutsi dion dinamika horri dantzataldetako dinamikatik aparte, eta hori berezia da, ze kasu askotan era honetako tradizioak ez guztietan, baina kasu askotan dantzataldeen fenomenoak barneratuko ditu tradizio horiek, eta horrek ekarriko du dantzataldeen dinamikaetara ere makurtzea tradizio horiek, eta kasu honetan aparte xamar mantendu da hori. Dantzamaixun figura, edo pertsonaia edo ofizio bezala, lehenengo datua dauzkagu, jun beharra daukagu 15. mendera edola eta Italira, berpizkundearen testu ingurun. Zion eskaera batez erregen eta erreginen kortetan, eta aristokrazian barrun, eta nobleziak eta prestigio bat zeukan, dantzan jakiteak, eta horre sortu zuen nolabait, dantzamaixun figura hori ofizio bezala sortzean. Harrigarri baldin badare, Euskal Herrin baduzkagu garai hartako datuk, 16. menden, orain dela gutxi Perez de la Zarragan poema sorta hortan, euskeraz agertu den poema sorta hortan aipatzen die. 16. mendeko lehen datu horietatik atzea, ditugu esan dugun bezala zenbait datu, baina badago mugarri bat oso garrantzitsua, eta da Zaldibiko Juan Inazio Iztueta. Juan Inaziok liburu bat idatzi zigun, aldoztatik guretzat bitxi altxorra handi bada. Juan Inaziok utzi zigun baita, utzi zitun hainbat ikasle berak erakutsitakok eta trebatutakok 50 esaten dola hitzezitz, nola berak ondo erakutsitako zien, eta haiek badakiu gero ondoren eukizutela desenteko zabalkundea Gipuzko guztin, gutxienez Gipuzko guztin. Hor sortu zen halako dantzamaixu sare oso trinko bat, eta horren emaitza nolabait gehiena ezagutzen den emaitza izan da, jo dezagun 19. bukaeran, 20. hasieran, ordiziar dantzamaixu bat, Jose Lorentxo Pujana, izan zen Donostiko Dantza Akademia, Udal Dantza Akademia sortu zuena. Hauek, Pujanatarrak zati, bai aike eta ondoren semea, izan zien nolabait ondorengo Goizaldi dantzataldea eta Donostiko dantzatalde gehienen sorkuntzan egon zien dantzamaixu horiek, ezta? Eta esan daiteke Donostiko dantzamaixuen figura hor amaitu zala pixka bat, ez? Hor agertzen da dantzatalde bat, agertzen dira dantzataldeak eta hori beste dinamika bada. Nahiz eta dantzatalden barruen dantzamaixuak egon, molde zaharreko dantzamaixue hor pixka desagertu egiten da, ez da impersonala, transmisioa, esan dezagun, dantzan transmisioa. Gertatu da nolabait aldaketa hori, dantzamaixutik dantzatalderako aldaketa edo elkarrera ginoi oso fuerte izan da aspaldiko urte askotan. Ordu nolabait gelditu da pixka diluituta dantzamaixu figura independiente bezalako hori. Dantzamaixuak nolabait bere langintza utzi, edo utzi nahi, utzi behar, eta uzten ditu bere trastek eta bere ardura horiek herriko dantzatalden esku. Hori gertatu da herri gehienetan. Egia da, dantzataldetan eta dantzataldetatik kanpoko transmisio guneetan ere oso eredu desberdinak aurki daitezkeela. Badaude batzuk zuzenean esaten dutenak ez guk ez dugu erakusten, edo inork ez du erakusten hemen, baizik eta
taldeko dinamikan murbiltzen da jendea eta pixka bat jardunez ikasten du izan gabe gidaritza garbi bat, ez? Baina bestetik badago beste eredu pixka bat zera hori, ez? Erreferentziazkoa eta molde zaharrean iruditzen zaigu hori sendotasun handikoa zela, hau da, dantza maixuen eredua. Sinpleki izan da, dantza ikusten dona, ez? Dantzari berriri. Baina pixkat, aldi beren, hoi esatea sinplekeri bada. Dantza maixu bat, dantza maixua da. Transmititzen nahi da norbait da. Zerbait geratzen dona. Ez da, erakusten dizkizuna 4 paso eta ja. Beasainen nun hasten da dantza maixun bidea. Lehenengo izendapena, hola bere izenakin, identifikatuta bada 1900 den bukaerakoa. 1878 okerrezpanago, gaina pertsona edo dantzari eta maixu famatu bat. Jose Antonio Olano izan zen iztuetan ikasle zuzena. Etzan urtero errepikatzen kontratazio hori. Hau da, bazeuden dantza maixu herrikoi bat, esan dezagun, herrian hortaz arduratzen zena, eta garai hartan esateko agertzen zaigu gaina 25 urtez oso jarraian Jose Joakin Lasa, Beasaindarra, badirudi bizargina zala, kale nagusin, eta bere zereginetako bat zan herriko dantzariak prestatzea. Horren segidan, ez daukagu datu asko, gerraurrekorik agertzen die bakan batzuk, baino gero jarraipen pixka batekin hurrengoa da Inozentzio Agirre. Inozentzio Agirrek pentsatzen dugu gerra aurretik izan zala, dantza maixu, baina bere nolabait baieztatutako datuk agertzen zaizkigu 1929tik aurrea. 1929 hasi eta 14-15 urtez izan zen dantza maixue. Eta momentu hortan, beste pertsona bat Beasainen dantza mundukin oso lotuta, baino ez plazako dantza tradizional edo betiko dantzazien aurresku eta ezpata dantza horrekin, baizik eta batzokiko giron eta batzokin garai hartan, batzokitan eta pixkat bultzatzen zien batez Bizkaiko dantzak. Eta horren barrun agertzen da Jose Sarriegi, pixka bat aurretik bera umetan Lasailetarren eskolan da dantzaketa ikasitakoa. Eta orduan, Inozentzio Agirrek zer egin zuen, 1954-15 inguru horretan, berak ja utzi beharren sortatu zanen, Josei eskaini zion ardura hartzeko aukera hori, ez? Zein da bitxitasune? Jose Sarriegik ez zituen ezagutzen plazako dantza horiek. Egin gabe zehola, umetan behar bada egin dauko zituen, baino garai hartan ez zituen ezagutzen. Orduan, Josek baldintza bakar jarri zuen, izan zen aurretik ikasita zeuden, aurreko urtean ikasita zeuden dantzari edadetuenak edo trebatuenak, bi kapitainak, aurreskutatzeskoak, urte bat gehiago egin zezatela dantzan eta lagundu zizaiotela berari dantzak erakusten, urte hartan tokatzen zen gaztetxoiei. Maixu bezala baterez, nahi etzin erakutsi, atxe bezala bai, mordoa. Baina beti etxen haitu izan deuna, etzala bea dantzaria izan, eta dantza ikenen ikasi egin behar izan zola, geho maixu lanetan hasteko. Ez dakit zeinek erakutsita. Los 14 años igual no hubiese bailado, pero se murió don Inocencio Aguirre, que era el que nos y al cambiar al nuevo jefe de danzaris, no conocía bien el tema y nos pidió por favor a Arturo García y a mí que fuéramos y que bailáramos para ser capitanes o capitán, para luego hacer todo el equipo nuevo, para que fueran saliendo para otros años en adelante, y así fue. Bitxikeri bezala kontatzen dute beraiek jarri zuten baldintza bakarra urte bat gehiago itxeko izan zela praka luzeak jazten ustea. Ja hankako bizarrak eta oso biztan zeuzkatelako. Eta hola eman zen transmisio hor ze hori, ezta? Justu salto txiki hori. Inozentzio Agirretik Jose Sarriegira. Íbamos al ensayo y primero le enseñábamos a él, porque en vez de, si igual el ensayo era a las 7:30, pues íbamos a las 6:30 y estábamos con él, Arturo y yo, y le bailábamos como era, los movimientos y tal, y luego le ayudábamos a él con los niños que empezaban. Ni gogoratzen naiz urte baten nei eskauzein laguntza,
Bea bakarrik sentitzen zen, da ume asko zeuzken, da esan zina lagunduko nion. Eta baietz esan nion, eta juten ginen batzokira. Batzokin egunero biltzen ginen, eta han egiten gendun frontoian, ensaioa. Kuadrila handie izaten zen. Eta orduan, beak hori, kapitana eta subkapitana eta lantzen zituen bitarten, da desafioa eta hori zehatzen zituen bitarten, ni haitzen ditzen, soka dantzako beste gainantzeko guztiei erakusten. Jose Sarregik beste inozentzioa beste 15 bat urte egin zituen. Eta hor, pixka bate, Joseri gertatu ziren, urte bat eta beste bat, pixka nekatuta eta hori, eta, iruditu zitzaion beste norbaitek hartu behartzula ardura, eta berari laguntzen haitu zen gazte batek, Santi Lasa, bere anaia Ricardo Lasakin hartu zuten pixka bat ardura, 5-6 urtez segidan dantza maixutza lan hori egitekoa. Horrek kokatzen gaitu 74an, esango nuke, eta 1974-75 Xabier Sarriegi, Pasatxo, da pixka bat aitekin ikasita zeona bere garaien, gero ondoren haitu zen laguntzen bai Santiri eta hortaz arduratu ziren hoiei, eta laguntzaile 2 urtez laguntzaile eginda gero, dantza maixu titulua hartu eta 40 urtez eutsi ziona. Herritarrok behasainen behintzat dantzasoka Pasatxo bertan dela ezautu izan deu, betidanik. Tradizio hau udalak egin duen kontrataziogatik mantendu den bezala, famili baten hildoa jarraitzetik ere izan dela, ez da udalak bakarrik, ez? Eta azkenen Sarriegi familiak bata besten atzetik agiri hartu duen bezala, udalak ere jarraipen hori eman dio, baina norbait egon da, ere udalak eman dion ari horri tiraka. Gu gea 5. Zarrena da Jose Antonio. Bigarrena da Luis Mari, gero naiz ni, gero Xabier, 3 urteko diferentzikin. Eta gero 15 urteko aldekin Josu torri zen. Pasatxok hartu zuen dantza maixu funtzioa 1974 uste dut, 14 edo 15. Ez noen, espero baino, beak biziko zon hori familien bestera batea. Aite eta horre eukita eta horre pixu bat eukiko zon. Beak gustoko are bai, izango zon bestelaton hartuko, baino. Ez, porque horretarako bai zan, ez pazitzaion gauza bat ez zuen ni por el forro. Ni baino gaztegoa zan, eretzako umea zan, eta ez non pentsatzen baino gero jolin, eta ze gogokin, eta ze... Ni oraindik ere azkenengo urtetan ere nola lizeoa nola juten zan. Egunero lanetik atera eta egunero zintzo biden gurutzatzen onda. Anoa. Hor ibili ditu tarten laguntzaile modun bere anaia Josu, ibili du Mikel Apaolazare bai urte askotan, eta ibilizun baita Karmele Sarasola. Karmelek ordezkatu zuen, dantza maistra bezala urte batez, eta Josuk 4 edo 5 urtez. Ni orduan nengoen pixkate Pasatxokin, bikotea ginen, berak erakuste zien, eta ni berari jarraituz, han frontoian han izaten itzen. Eta horatzen dut urte batean, nik uste dut 16 bat urte izango nituen pentsatzen dut, eta beran erakusten, da ume batzu pasatzen zizkian igual laguntzeko, edo horrela lagundu egiten nion. Eta gero ja hurrengo urten, bera soldaduzka juntzan, eta nik gelditu nintzen. Da ez ditut horren beste oroimen, ez? Hor, deten oroimena, erakusten baino, oroimen gehiago dauket egunean, irten zirenean, nire emozioa, ez? Unkigarria iruditu zitzaidan, da, emozioa
zehatze ziten, ez? Dantza maistran figura, sortu zitzaigun gure, kuriosidadea edo kezka, ez? Jakin badakiu, esate bateako Juanina Ziztuetan alaba dantzaria zan. Oain 200 urteko kontukin egin naiz, ez? Dantzari zan eta badauko susmoa. Seguru asko dantzak erakutsiko zitula. Baina ez da inon agertzen, ez da ofizialki ez da izan dantza maistran figuraik ez zaio agertu, Euskal Herrin ez dugu ezagutzen olako kasuik. Izango ziren, baina betire badakigu emakumeen nola gelditu dien ezkutun, emakumeen lan horiek eta askotan, eta horretik esaten dugu, behar bada guk ezagutzen dugun lehenengo dantza maistra ofiziala, esan dezagun, Karmele izango litzeke, Karmele Sarasola, behasainen, 1919. Beste genealogia bat, ez? Horretan ere, emakumeoi ia disiplina guztietan gertatzen zaiguna, ez? Orain ari gara jakiten, ez? Zenbat literatur lan gizonezkoen atzean, egiaz emakumeak dauden, ez? Nahiz eta gizon izenekin sinatu, edo zientzian baita ere, ez? Nola, ondoan esateran indoan, baina ziurazki menpean ere esan beharko genuke, aritu diren ezkutuan emakume zientzilari asko. Eta hori, biztan da, disiplina guztietan gertatu dela. Ni akordatzen naiz Javi nere maisu bezala, eta akordatzen naiz gero behai laguntzen aitunitzela urte batzutan, behai atea zitzaion lana Bartzelonan, eta ordun utzin berri izan zon maisu izatea, eta hor urte batzutan nik hartu non. Lanen hasi nitzenen atxaldez ere lanen hain nitzela ezin non ensaiotan izan, baina orduako Javik bukatuta zeuken Bartzelonakoa eta behasenera izan lanen. Orduan atzea Javik hartu zon ardurea, gustatzen zitzaion ni jutea udaletxea, udaletxea zitzaion beha gustatzen jutea. Eta hendik udaletxea eta diru kontuk eskatzea eta hori nahi uzten zin. Kuriosoa, beha beti plazan da prozesion bigarren plano baten gehatzen zen. Igual prozesion gu jute ginen, segizion jute ginen, eta behatzen gure aurren, gure erdien juten, beti juten zen metro batzuta. Baina beti, gaina bat zegoen gauza bat begiradakin, bera hola ditzen zizun, da firmez bat egizun, hola bekaina igual altxatu da. Pasatxo oso naturala zan ere, eta, han ume giroan da moldatu nahian da nola ibiltzen ginen, ez? Eta konexio handi bat lortzen zuen. Konexio bat lortzen zuen, zazkenen inguruntze honak desagertu iten zen. Orduan, bere parentz dantzan zen umea ere beak intzeon. Eta, ezakit azaldu daiteke, baina bada sintonia bat edo lortzen zuen, ez? Eta gero somatzen da, ez? Beakin dantzain duen, oain, ez da ingaztek, karagarrizko aprezio eta maitasun adierazi diote beti. Zure bizitzako momentu batzuk zuri bakarrik eskentzen zizkizun. Beha da jartzen plaza erdin, beha jartzen zen albo baten makurtuta, eta etzigun ez esaten hortik. Plaza guztien aurren etzigun esaten, baina hortzeon, ez? Eta aldi beren, nik uste bere begirada zen, bere hemen nau, plazan 6 urtekin dantzaien dezunen, aurpegi ezagun bat eukitzea, ateratzen zea, bapaten ez tezu inor ikusten. Ez ama, ez amona, ez aitek, ez anai arrebak. Orduan, jakitea beha hortzeola, nik uste babes bat bai ematen txegula. Guretzat, azkena da, ez deulako ulertzen dantza maixue dantzan erakusten don norbait bezala bakarrik. Azken dantza maixua da, dantza maixu molde hortan azkena izan dalako, seguru asko. Pasatxok dantzan lehen aipatu ditugu historiako lehenengo dantza maixuk eta abar. Hor badago Juan Esquibel Inabarro, dantza maixu batek Sevillan bazun dantza eskola bat, eta 1652 inguruan edo argitaratu zuen dantza tratatu bat. Eta hor oso xehetasun askokin da deskribitzen ditu dantza maixu baten lanak zein dien, eta dantza maixu batek daukan dantza eskolak eta nola funtzionatzen duen. Eta oso bitxia da, nik irakurri honen harrigarri iruditu zitzaidan, aizan deskribitzen pasatxok hemen umei erakusteko erabiltzen zuen metodo bea. Hau da, dantza maixue jarri umen aurren, eta umek eseita zeuzkela atzekalden zai, umek edo ikaslek, kasu hartan,
eserita zeuden bitartean banaka bere aurren jarri eta nola erakusten zien dantzatzen. Eta hori, deskripzio hori dago hitzez hitz liburu hortan, eta 200 urte berandugo ikustea, hori irudikatzea berdin pasatxo nola aitzen zan lizeo ikastetxeko aterpe horretan, bebarru hortan, umek banaka zai euki eta banaka erakusten beha aurrentzeola, hori netzako izan zen sekulako, ez dakit, esaten txutea, oso fuertea, 200 urte ondoren, eta sistema beha, ez da? Hori gaur egungo ikuspegi ez dakit produktibista batetik, esango genuke, oso zaila da, ez, barneratzen, gaur egun, esaten dugu ez dantza irakasle bat, 10, 15 edo 20 ikasleekin, eta ordu beteari ateratzen digun errendimenduak, ez dauka inundik inora kolorerik, baina, klaro, gero ora ikusten da kalitateak ere ez daukala inuko konparaziorik. Gogoratzen detena da, 2 multzo bezala banatzen genituela, ez? Nik uste niri pasatzen zizkidala txikiagoak, eta bera edade gehiagokoekin gelditzen zala, ez? Eta gero esan dizudana, balin bat zegoen baten bat horrela zailagoa edo, berak asumitzezun hori, ez? Laguntzakin, beti. Mikel Apolaza urtetan izan duzan gure laguntzaile. Eta askotan ere, umen artean ere, esperientzi gehien zutenak edo ikusten zendunak beste ume batzui eakusteko ahalmena zutenak, nahiz eta eak dantzari hain onak ez izan, hairi ere laguntza eskatzen genien. Zerbait, harrigarria da baita nola transmititzen den borondate hori. Gauzai eustekoa lehen egiten zan bezala, ez? Aldan gehienetan. Nik uste hori mantendu inbardala, eta ere, lehenago egingo zuten modu hori izango zen, o bintzet aitonak egiten zen modu hori izango zen, eta nik uste hori mantendu inbardala. Gaina, azkenen hain utzi onda, ez zaizu kostatzen. Hoi bat, bestea da, dantzamaixun nola kontratatzen duen udalak zuzenen, ez? Hori desagertuta dago dia danen. Eta behasainen egonda kontratazio hori, nola baita esateko, ez papel batekin eta kontratu baten pen, baina bai, diru baten edo propina baten truke eta barrez. Egia da, pasatxo gortane, nola baita, juntzala, lehen aipatu dugu, dantzamaixun prekarizatzea nola joan mandan, ez? Pasatxok jasotzezun diru bat udaletik, baina nola baita, bere soldata edo bere diru irabazi izan beharren, gastatzen zuna, umentzako alpargatak erosten, eta umei gero, propina ematen. Beste datu bat izan lehike, guretzate oso garrantzitsue. Oain 200 urte, Juan Irazo Iztuetak idatzi zon liburun, deskribitzen ditun dantza sistema bera, dantzaiteko modue, dantzaera, askoze fidelago gorde da, oain urte batzu badamakiu ikertzen, alor hori ez, alor koreologikoa, hau da nola dantzatzen dan, zen mugimendu egiten dien eta nola aldatu dan, dantzatzeko modu ez, hemen Goierriko eta Gipuzkoako dantzatan. Pasatxok eta dantzamaixuk erakutsi duten dantza hizkuntza hori, sistema hori, askoz gertuago dau, Iztuetak deskribitzen duen horretatik, beste dantzatalde guztik egiten duenetik baino. Orduan hori ere, 200 urte pasa ondoren, hori ze ondo transmititu dan eta pasadan aho maixu batetik bestera, hori dantza maixu eskarri izan da, ezta. Beak gustu honez hartu zonen, zati asko gustatzen zitzaion. Bukaera aldea, ja uste hartze honen komentatu zin, ja bea aspertuta zeola, o nekauta zeola, eta etzola jarraitu nahi, eta bernik segitu nahi nion. Karo, behar bada, famili transmisio horri mantentzeatik eskaini zin, baina ni orduan ez neon osasunetik nahiko jota neon, eta enitzen gai ikusten. Dantza egiteko, dantza pixkat egin behar dezu. Eakusteko baldin badare, zehoz egin behar da. Eta ez esan nion. Pasatxo berak, nik uste gu dokumentuta daukagun neurrin, 40 urte egin ditu dantza maixu bezala. Izan da, segida luzeena, dantza maixu batentzat.
etxen nire etxen dantza oso inkulkauta egon da, txikitatik. Eta ni hasiko nintzen dantzan, ez 4-5 urtekin edo, lehenengo aliz, Beasaingo festatan aurreskun batean nintzela. Eta rekuerdo asko ere ez dauket, argazki batzuk dauzket hor etxetikan, eta izan da diate bintzet, lehenengo aliz batean nintzenen 5 urtekin, o 5 urtekin. Nire txanda iritsi zanen, ni negar baten hasi nintzela, nintzela moitzen, eta horren aita etorritza daitela, hartu zitela eskutik, eta eraman zitela beste aldea sokan lotzeko. Uste urte pare batean 3 nintzela atera, ez da igual hor eukinun negarraldien gatik, eta gero gehize 2 urte, 3 urte berandugo hasi nintzen behize dantzan. Ez da izan urte egon dituen sokan pixkanak aurreka juten, ezpata dantzan hasiko nintzen ez da izan urtekin 8 o 9 urtekin. Eta urtero egiten nuen sokan aurresku eta ezpata dantza. Eta gero egin dituen bai atxesku lanak eta bai aurresku lanak. Aurresku bat eta gero, ez da izango nola en la edad del, ez da hogari guzti nintula gauza batzuk, zen nire koaren ez dantza ez da batzu bai eta diela aurreskun, baina ni uste enfokautak nola igual beste gauza batzutan, futbolen eta lagunekin egotea eta holako gauzatan. Txikitatik gustatu izan zait futbola, bai jokatzen nunen eta baita ikusten nunen ez. Orduan, ne bizi guztin zehar, nekin bat etorrian kirol bat izan dela nik uste. Hola izan da beti, ez dakit hola dan mundu guztin, guk hola ezautu du beti. Dantzatalden neskak 15-18 urte bitarten, ugari. Hortik aurrea ja, jetxitzen die baita ere neskak, mutilek lehenago jaisten die. Mutilek esango nizuke 15 urtekin momentu honetan Beasainen ez dakit dantzarik egongo da, mutilek. Eta kuriosoa da, topatzea mutil bat, ez da ona dantzatalden edo dana dalakoa, eta soka dantzara gertuatzen dena, ez di asko. Eta aurten adibidez, dantzatalden zeuden dantzari batzuk soka dantzan atea dienak, dantza futbolak utzi du. Eta bada hor 12-13 urteko taldea hankamotz. Ez da mutilik. Neurri baten erlatibizatu egin beharko genduke. Ni neure dantzan hasi nintzenen, oain 40 piko urte, kezka hori bat zion, asko zerrexago tortzen ziren neskak mutile baino dantzatzea. Ese cuadro es el centenario del Beasain, con todos los jugadores que habíamos jugado en primera división en la época del centenario. En el fútbol jugué en el Beasain juvenil con 14 años, con la fecha de nacimiento falsificada, porque no se podía jugar hasta los 15. Pero como era un peludo y tal, pues no había diferenciación. Me pusieron que nací el 11 de agosto en lugar de que nací el 11 de diciembre. Y a los 17 años, que tampoco podía jugar en el Beasain en tercera, pero yo era ya, si con 14 ya era peludo, fíjate con 17. Uno jugó en el Eibar, otro en el Sanse y luego ya con 20 años ya en el Real. Esta es una foto de Atocha contra el Real Madrid con un salto con Di Stéfano, que algún madrileño me dice que soy un no sé cuánto porque le estaba rompiendo la cabeza del codazo que le había metido. Y esta era la delantera del Sanse cuando subimos a segunda división, que metimos 111 goles. Gehienetan, futbolista hobenak ere dantzari hobenak izaten die. Beraien gorputze hobeton mendeatzen duenak izaten die, doai gehien dituenak bai bateako eta bai besteako. Son dos cosas que hay que tener: agilidad, dinamismo, velocidad. Es todo un conjunto, ¿eh? Historikoki nik usten dut, dantzak islatu dona da arintasune, trebezie, eta gauza hile bazien mutiena, ez? Baina gaur egun, ematen dut dantzaitea ez dela hoi, ez dakit beste gauza bat. Gure garaien,
mutil pilo bat izan ginen. Gu ez genuken ingungo arazoik jozin dantza osatzeko. Alrebez, beti zion dantza nahi eta, ostia, ez zaizula tokatzen zergatik beste bati tokatzen zaio eta tal, bueno. Baina orduan ez zion mutilen arazoik, gure garaian. Nik uste, futbolakin daukegula hor gerra bat, azkenen txikitan, 5 urtekin hasten die. Eta 5 urteko taldeen, nahiko ondie talde, neskak eta mutiek nahiko kopuru parekatutan ondienak. Baina iristen da edade bat, nik ez dakit, 3. mailan, ez dakit ze edadedan, ja, futbolakin hasten diela umek, eta orduan mutilek desagertu daie. Mutilek gizartek bultzatzen ditu futbola edo kirola aukeratzea. Eta hori nahi du, baina zenbataino nahi du eta zenbataino ikasi duen nahi izaten. Kirol batzuk oso eremu maskulino dira, ez? Orduan horre egotea eta horre nahi izatea, zoritxarrez 8 urteko umen arten bai. Osa, jaitzeken nahi geha, 2013-garren, 2010-garren hamarkadan jaiotako umek, guaindikola bizi dute, ez? Eta askotan da indarra, da abiadura, da bizkat lehia hoi, ez? Hoi da, maskulinidadea, umen arten bai, guaindiko da. Gauza horiek aldatu behar die. Ikusten dituzulako plazan, ume batzuk benetako dantzari onak eta trebe dienak eta gero ez du jarraitzen dantzatalden. Askotan inguruk eraiten do eta batzutan da futbola, beste batzutan da launek ere ez diotela eutsi bide horri. Gure jendartearen ispilua, ez? Maskulinitate hegemonikoak, gizon izate eredu nagusiak, baztertuta dauzka bere eginkizunetatik zenbait ekintza, ez? Eta beste batzutan zentratu da erabat, eta esango nuke gaur egun erabat kirola esaten diogun horretan dagoela zentratuta. Ze ondo ulertuta, dantza ere izan daiteke kirol mota bat, ez? Baina gaur egun kirol esparruan ulertzen ditugun jarduera horietan zentratzen da eta hor eraikitzen da bereziki maskulinitatea. Eta orain egiten duguna da, emakumeak esan, gizonezkoekin batera aritu behar direla kirolean. Aurretik soka dantzan atatan egon, eta aurten izan da lehenengo aldi ezpata dantzan parte hartu duten. Txikitatik beti etxen ibiligia baloiakin jolasen, anaiakin, eta hola. Eta gero ja apuntatzeakon futbolen, lehenengo urten ibili nintzen mutilekin zen eskakin ez neuken aukera. Eta gero ja goierri gorrikin hasteko izalen ibili ginen, eta gero ja hemen behasainen. Ni jolazteet puntan, batzutan jartzen dit erdin, eta gustatzen zait baloiakin esprini botatzea. Eta lelana, denan aletik jartzea zerbait helmuga batea iritsi arte, kasu honetan futbolen gola sartu arte, ez? Nik pentsatzet futbolen jarraitzuko etela urte bate arte, jolasten, ekipokin, eta oso gustua. Dantzan ere berdin aspertu arte hor jarraituko etela. Bai, azken batean gizonezkoak bilatzen du etengabe bere nagusitasuna, genero nagusitasuna, frogatzen duten jardueretan aritzea, hor eroso sentitzen da. Eta dantzan luzaroan ala sentitu da, hau da, esklusiboki horren protagonismoa izan duen neurrian gizonezkoak eroso izan dira dantzan. Hori emakumeekin partekatu edo lehiatutzea tokatu den momentutik aurrera, ja interesa galdu du horretan, ez daukalako aukerarik hor bere nagusitasuna agertzeko. Horregatik uste erreskatatzen ditugula neskak kirolera eta aldiz kostatzen zaigula asko da maskulinitate horretara eta kostatzen zaigula kontrako bidean beste bidea egitea. Nik uste hezkuntzan gure umek ez behar ditugula aukera librean, ez? Eta aukera librea oso zaila da, oso zaila da. Ni garbi dauket eredu edala referentzik osatzea, hau da, referentzik sendo eukitzea,
ikustea geu, mutil bezalare dantzatzen deula, beste alorretan, futbolen eta referente horiek, eske burruka ia ezinezkoa da, galdutako burruka bada guretzako, esateko futbolan aurka egitea. Baina nik uste dut, ariketa polita litzatekeela, gutako bakoitzak pentsatzea, benetan zergaitik egiten ditugun hautuak gure jarduera, gure zaletasunak bideratzeko. Zergatik bideratzen ditugun edo ze sustatzen dugun gure inguruan dauden haur, nerabe eta gazte horiengan eta zergatik, ez? Komentau zon, ja igual azkeneko urte izango zela, oia azkeneko urte izango ziela. Baina, zegoen ilusioa ez zeukela lehenauko ilusio iguala. Eta orduan bai nahi zola igual, nik uste nahi zola nik releboa hartzea. Saiatu zen, lehen esatetan bezala, pasatxo, Joseba bere semea, laguntzaile ibilizonez. Joseba indik gaztetxo, horrek ere futbolarekiko behar bada nahiera hundigoa, futbolaldea, eta etzun lortu nolabait momentun ze hori hartu dezan. Behak iten zuen lan guztie, behar bakarrik, eta ume guztikin, eta karga gehiagi, zait nola esan. Belurtu, hau ni bakarrik atatzeko, laguntza gekiko banitu igual bai, eta bakit behar lagunduko zitela, eta hori, baina ez zait. Ikusten karga guztia, lonetzat eroi bartzala, eta zire baten, sopetona harrapau ziren, eta ezetzkoa ere esan nuen laguntzeko bai, baina karga guztia hartzeko ez ez. Iritsi zan egoera batea, bere erarentzat soluzio bideko onena, nola berak oso barneratuta zeukan, horrek behartzula jarraipen bat, baina ez nola nahikoa, bazeukan ardura kontzientzia hori, pixat gurekin batera dantzataldean ibilitakoa zanez, eta gurekin zeukan konfiantza horren barruan proposatu zion, udalari proposatu zion, berak utziko zula, dantzamaizu izateari utziko zula, baina nahi zula haurtzaka dantzataldeak jarraitzea, ardura horrekin. Berdin ezin dugu bilau. Nik ez dut uste formula danik beste 40 urtetarako norbait, bilatzea ez da gutxi gore, hori beak indo, baina olakoek ezin die bilau, nola ala. Batetik euki dugu, kezka bat hasieratik horrez eraginik sortzekoa, hau da, sekula, dantzatalde bezala, ez dugu esku sartu nahi izan dinamika hortan. Guretzat importantea zen horrek eukiz ezala bere bidea, ez dut esango isolatuta, baina bai, biziri mantentzen zen bitarten, hor balio bat ikuste gendun guk, beste aberastasun batzuk zuzkalako, testu inguru guztikatik, eta batez ematen gionelako balioa, dantzamaizu figura hori existitzei, ez da. Gure etxezanak, Jabiri behin baino gehiotan esan zion, ez usteko inoiz dantzataldei ekitaldi hauek antolatzen. Eta Jabik eutxiziona, egin baten, haiten borondatea uas ezalako. Koinziditzen baldin bado dantzataldeen borondatekin, denontzat hobe. Guri iritsi zaigunen eskabide hori, ondo pentsatuta eta atento handiz egitea erabaki gendun. Eta ikuste gendun beharrezkoa, etzan bakarrik ziurtatzea urtero egongo dila hor dantzari batzuk hor dantza ingo duenak, baizik eta horren inguru guzti ere gordena gendun. Eta horren ingurun barrun sartzen da funtzionatzeko era, moldea. Dantzamaizu bat egon dedila, ahalik eta jarraipen luzenakin, ondo jaso zezala eta batez eukiz zezala baita denboran solape hori pasatxokin, pixka bat ondo jasotzeko eta transmisioa ahalik eta ondo niteko.
aurten ere izan die, nerekin batea. Nik prestaude gutxi gora bera eta eak ikusi. Urrungo urten izangoa ea prestau eta nik ikusi. Nahi dana da, prestatzen dona, maisu bezala, ez haurtzaka bezala, baizik eta maisu bezala izatea, ez da pertsona bat, orduan hori egingo do, haurtzaka prestauko do pertsona hori, baina ez dezan galdu personaje hori, ez, dantza maisu. Dantza maisun figura famili tradizio batetik datorrela nik behintzat garbi ikusten dut, eta horrek daukela benetan pixue iraun izan dezan, ez? Eta hortik gure proposamena izan zen, izendatzea dantza maisu ofizial bat, nolabait horren ardura naiz eta dantza taldek lagundute izan, egontzi dela dantza maisun figura hori horren atzen. Eta hola, 2015 nik uste izan zala pasatxo ofizialki azkeneko urtez dantza maisu, 2016en ja nerea sarrigi bere hilo gurekin dantzatalen ibilitakoa, baina aldi beren famili barrun eta tradizio horren baita partaide pixkat hartu zituen ardura horiek. Hasieran esan nun, ke marron. Ze ikusten nun pasatxo nola ibiltzen zen urtero, egunero. Osea, 2 hilabete, baina 2 hilabete oso intenso. Atxaldeko 5:00 6:30 egunero horreotea, abeste ume etortzen den, ensaiatzeko. Nerea Sarregi fitxatu gendun pixkat apropos Sarregi familikoa dalako, haurtzakako dantzarie. Eta, esken honen ere nik uste den nereak ere baiezkoa esan zigula, azkenen familikoa dalako, ez? Askune plantea hauzian baita ere, modu batea, politia izango litzeke ez du jarraitzea, familikoa ze, gaina neska maestraik ez da egon, bat egon zan, baina denboraldi baten, eta baita ere politia izango zen pixkat zu sartzea gaina haurtzakakin errazioa daukezu, eta izaskunek hasieratik esan ziten, eta guk lagundu ingo dizugu, etzea bakarrik egongo. Azkenen pasatxok zeukena zen karga asko beak hartzen zon. Eta beak asumitzen zon dana, eta udaletxei laguntza pixkat eskatzen zion, baina azkenen beak iten zon dana. Eta du da hori nun. Esan nion izasuni, maizkiatzu paru batzuk eta esango dizut. Eta azken esan nion, aurrea. Azkenen soba gare talde modukoa garen Nerea, Izaskun, Oiane eta ni, beste horretan bintzet. Aurten ez da nola egongo gehan, guaindik ez erritzein, baina ni uste denon arten atako gulare bai aurtengo aurre eskue, eta ni bentzea gogokin hau, eta zatatzen den. Eta eskaintzen dezunen zerbait ere, baiezkoa eman edo ez eman, arrazoi desberdinagatik ematen da. Eta elkartu behan taldea, elkartu beha, kasualidadek gain nahi deulako. Esango aurrezkue lehen nahi txonak eragusten zon, gero nahitak, eta gero nerak eragustea postasunen ikuste danantzeko. Nereak azken baten, bere ibilbide ikasketak bukatu eta ikasketak eta lanen hasi eta Donostira bizitzera jun eta oso mugatuta geratu da bere almena zeiteko. 2 urtez aritu da, laguntza eman zaio dantzataldetik, eta azkeneko urtean famili izan donen momentun, matasun kontukatik pixka bat azken urte bat, 2 urte hauetan, pixka bat hartu lekukoa laguntzailek hartu dute gehiago ez, bera baino. Zikira behasainen biziko balitz, baina ama Donostin, eta gero bere lanbidek ere dauzken ordutegikin. Ni urgentzietako medikoa naiz. Nire turnok, 12 orduko turno egite ditugu, hilabeten 12 bat turno laukitza ditugu,
Osea, da gustatzen zaiten lana, nik erabaki diat hemen lan egitea, ze egon neiken baitare ambulatorio baten mediku bezala, baina nik erabaki nun hemen egotea, pixkat gustatzen zaiten lan bezalako. Lan intensoa da, lanea tortzen ganen ez dakigu zen momentutan dana okertu behar dan, eta derrepente, hau bihurtzen da gerra. Gauza bainikan, errezago jartzeko, okurritzen zaigun mundu honetan neska txiki bat ekartzea. Nahitare oso zaila daukela. Lehen esaten izuna da, koinzidentzik eta nahi izatek, koinzidentzik eta bizipenak eta inguruk emate izunak ere eragina dauke, orduan. Organizatu marko gineke. Zaila ikusten dut. Nik bakarrik ezingo nuke egon, baina Joseba dago baita ere hor. Netzat jarrepeni dela Joseba da. Bat, dantzataldeko irakasle bat ez izatea, ze azkenen gure dantzakera eta gure ohiturak urrundu egiten die plaza dantzan gandik, orduan. Nik neuk ere ez dut garbi egingo plazakoa, azkenen dantzataldetik nator eta dantzataldeko ohiturak dakarzkit. Momentu honetan, soka dantzan gabiltzen ingurun purona, garbina, Joseba da. Azkeneko aldaketa pixkat kostatu dena denboran aurkitzea soluzio bide bat nola egin, izan da neskak nolabait mutilen egin behar berdinekin o beretsukin parte hartzea, ez? Bai soka dantzan eta ezpata dantzan. Jarraitu dut eta gainera, harremana ere izan dute hortzakakoekin pixka bat prozesu honen ondik norakoa jarraitu ahal izan dut, eta uste dute oso modu txukun eta politean egin dela. Poza handiz. Beste herri batzutan gertaera desberdinak ikusi ditugu emakumeen parte hartzen ingurun, eta guk ez genduna nahi izan, gai honengatik herrin iskanbila bat sortzea. Orduan, modu ahalik eta xumenen, naturalenen sartu gaitezen, mundu honetan ez, eta hola izan da. Guain dela urte batzuk ulertzen genitun bezala, edo ulertu edo planteatu ez genitun niten, orduan hola izan bartzenik, ez? Zorionez, gero planteatu ditugu eta modu naturalen eboluzionatu dute. Oso ondo, dudik gabe, oso ondo. Gora hori gero ez da normalizatuago behar du, maila guztietan pentsadan borradan noiz normalizatu zen, aurrezkun beharko luke noski baiet. Bai, da, kanbio bat ikusteana ez, mutiek izatetik neskak baita sartzea. Kasu honetan, oraindik uste zitzaion, orain urte batzuk bereizketa horri, pasatxo beak ez zeukan alako borondateik hor zurruna izatekoa, baino ez zeukan formula, esaten duna, falta zitzaion formula nola konpondu hori. Azkenen lortu genuen pixkat formula egokina hasierako urtetarako behintzat, zala, erdi eta erdi egitea, eta pixkanak hasi ziren neskak sartzen, lehenengo urten erdi eta erdi izan zen, klabau. Horre hontzan bilera pila bat egon ziren daula, ze azkenen, ez zaitirutzen ez da mutilei dantzan lekuek entzea danik, ze mutile gustatzen baldin bazaio, hor dauke dantzataldea atek irikita. Badakit, badagoela kezka bat, eta konpartitzen dute kezka hori neskei atea irekitze horrek, mutilak oraindik eta atzerago bota ote ditzakeen, ez? Badakit horrek kezka bat sortzen zuela, baina, horren irten bidea ezin du izan, neskei atea itxita. Inundik ere, uste dut 21. mendean hori ez dela, ez da kontemplagarria, nola baita esatearren, ez? Beste kontu bada, gizarte bereizketa horretan aurrera edo atzera goazen. Hau da, genero bereizketa hori ari garen desegiten eta berdintasun edo parekidetasun
eszenario batera pasatzen, edo oraindik gehiago ari garen indartzen bereizketa horiek behintzat zenbait alorretan. Eta hori da dantza adibidez. Dantza pasatzen ari gera emakumei eragotzi edo debekatzen zitzaien jarduera izatetik gizonezkoak guztiz erabat kanpora joatetik, ihes egitetik esparru horretatik. Konpartitzen dudan kezka bat da, ez? Ze generoarekin lotuta dantzekin gertatzen ari dena, dantzekin orokorrean, eta esango nuke, gure dantzekin bereziki, dela erabateko feminizazioa gertatzen ari dela. Lotuko nuke baita berriro ere genero sistema eta prestigioa duten gaiekin, ezta? Euskal dantzek nolabait azken urteetan gizarte harrera horretan errelebantzia galdu egin dute, ez? Eta indar galerarekin batera emakumeen esparru bihurtzen da, ezta? Eta emakumeen esparru bihurtzeak gizonak, gizonezkoak, maskulinitatea hortik kanpora. Esatera ninduan uzten du, edo nik uste dut alrebes dela fenomenoa, ez? Gizonek, maskulinitateak, dantzak baztertu egin ditu, ez? Eta hor, txirikordatzen dira, ekintzaren prestigio galera eta bazterketa prozesu hori. Dantza erritualizatu hauetan, pixka bat mutilentzat gordetako ohitura bat izan da, eta neska jokatu izan duten papera da eskema zaharren bikote bezala ateratzekoa, ez? Neskak mutilek bezala parte hartzen du, dantzari bezala, azken baten hori da erabiltzen egian formula, da ez esatea ez mutilek hau, dantzau eta ropa hau, eta neskak dantzau eta ropa hau ez. Mutil da neska bereiztu gabe dantzari bezala dantzatzen du, bikotea eramaten da norberak zeiten duna, eta alde hortatik bihurtu da lehen baino askegoa eta jakina egokituta gaur egungo beharrei, ez? Tradizioan aldaketak ekarri ditu horrek? Bai, hain zuzen ere tradizioa lehen esaten genuen bezala egokitu ezean desagertu egiten delako. Bai, holakotan beti tradizio nik uste gaur egun behintzat gu kasi aspertuta gaude aldarrikatzez tradizioa baldin bada aldatzen dalako dala. Eta gaina tradizio dator, uste traditio bere etimologikoki ere esan nahi du transmisioa, ez du esan nahi fijazioa. Tradizioaren inguruan aritzen geranean asko gustatzen zait eta nire egiten dut Virginia Maqueira antropologo feministaren definizioa. Berak esaten du tradizioak izan daitezkela ordenu garaikidea berretsi edo zalantzan jartzeko prozesu aktiboak, ez? Eta niri hor asko interesatzen zait batetik bai ordenu garaikidearen kontzeptua, hau da, ari garela egungoaz eta biharraz, eta bestetik prozesu aktibo izate horrek esan nahi duela gu geuk bakoitzak daukagula zer esana eta zer egina guzti horretan. Zertarako ordenu garaikide hori zalantzan jartzeko edo berresteko. Eta zalantzan jarri etengabe egin beharreko kontua da berrestea bezala. Hau da, bien arteko uztarketa hori da, biharko tradizioa eraikitzen lagunduko diguna, baina beti ere argi izan da gu geuk egin beharreko lana dela eta hau ez dela bera bakarrik datorrena eta ez dela jakina geldi dagoen zerbait. Orain egin behar den beste lanketa, eta gainera uste dut lanketa oso serioa egin behar dela, pentsatua, bultzatua eta erakundetua nolabait, eta ez bakarrik dantzan aritzen diren eragileen aldetik, baizik eta gertakari sozial eta herri gertakari gisa ikusi behar dela, nola ekarri mutil horiek berriro ere dantzara, ez? Horregin behar da gogoeta bat eta horregin behar da lan handi bat, ez? Beste arlo batzutan egiten den bezala, beste arlo batzutan interbenitzen den bezala, honetan ere uste dute interbenitu behar dela.
Zer moñoa edo trentza? Segun nola baitzen den punta, trentzana. Zer gustatzen zaizu gehiena? Trentza. Trentza? Bueno, saiatuko gara trentza egiten? Bai. Ez bazaizu gustatzen, gero moñoa egingo dut. Berdin jarraitzen dugu lanen, lan berdine daukeu eta berdin jarraitzen dugu lanen. Seguraski, eski oso zaila da, urte bete egin berri da, eta tarten sokadantza eta ezpatadantza bakarra izan dugu, eta danantzat izan da oso berezi. Eta Joseba tarten, eta gure launek, eta orduan oso sensible genden danak. Erreza ez zaititan, baina ni uste denbora egin da hausnarketa asko eta burui bulta asko eman da gero, beste modu bat ikuste dizula bizitza. Oain, haitxe zenduta, ez dakit horre behai sortuko zaion, halako, bestelako gogo bat edo ez, hori guk ez dugu inungo momentutan behartuko, jakine, eta behak hartuko duen erabaki bada, nahi izan ezkio jarraitzekoa edo ez. Pentsatzen buelta batzuk emango dizkiola guztionei, ez? Azkenen familia osontzako da tradizio garrantzitsu bat. Azken bizitza lerroa da, lerro hortan gertatzen dira milaka gauza, obstakulo, zailtasun. Eta azkenen tokatzen da gainditzea, aurrera jutea, eta maitxituzun jendea ondon eukitzea. Eta marra hori bukau arte bentze, alik eta pozina egon, eta disfruta bizitza. Nik uste kasu baten baino gehiagotan gertatu da. Pasatxo behare, 12-13 urtekin utzi zion, eta handik urte batzuta hasi izan laguntzen, erakusten. Eta 17 urtekin edo hasi izan dantzan maisu bezala. Orduan, hor badago, eten txiki bat eta halako berreskuratze gogoa edo zaletasuna berreskuratzeko tarte bat. Horlako kasuetan, familiako arrasto horri esker bateratu edo salbatu ahal izan da bestela guztiz alboratuko litzateken jarduera eta postekoa da. Egia esan, nik uste behantzat baita balio handiko lan bat edo eginkizun bat dela, ze azkenen behar baita etxen dantza maixue izan da bere aite jarraitzeko aukera hori eukita. Eta lehen komentatzen egon gehan baita, mutil askok futbolakin juntatzen zaien dantzaia, futbolea bueltatzen dira, eta Joseba, guain futbolakin jarraitu zuen, baina guain behize dantza bueltau da, eta aber eusten dian. Eta hasieran, izkutu hor pixka gelditzen zen, baina gero juntzen pixka soltura hartzen, eta egia esan Joseba umekin oso ondo moldatzen da, oso ondo moldatzen da. Asko gustatzen zaio umekin egotean ikuste, horregatik irakaslere hala da, eta seguro irakasle oso ona izango dela. Eta ni bintzait guztua sentitzen naiz umen anbiton, eta behai irakasten, behaien gandik ere ikasten, eta espero mendik aurra ere gandik umekin zeitzea. Gaber animatzen da. Ni uste, behasengo aurrezkuko dantzai buruz sentimendu asko dauzketela, gauza asko pizten dizkit barnen, eta ni uste urte askotan murgilduta egongo naizela. Beste nunbaitetik jaso zuen, katea ez dela usten. Bai, politi izango ditzeke. Polite baino gehiago. Uste erabiletala netzako oso iruditza da erreka bat edo ibai bat irudikatzea. Tradizioa erreka bezala edo ibai bezala irudikatu, eta udek urtero pasatzen die berdintxu, baino ez die beti berdin juten, eta bateze udek egiten duen bide hori aldatzen juten da. Hau da, zu tradizioa dan sistema horren barrun, eukilezketzu ondarralek
oso errexa ematen ditunak gurek, momentu baten hor daude, pilatzen die, sortzen due ondar pilaketa bat eta hola erreka baten barrun, baina hori udeke ematen ditu eta junitzen da, baina gelditzen die harrik, eta zenbait harri handigoa hor gelditzen da. Eta harri handi horiek nolabait ziurtatzen du tradizio hori aidala ondo transmititzen, ez? Errekak jarraitzen du hor forma horrekin. Hondarralek momentu baten pilatu lehizke eta presa bat sortu, eta hor izaten die gero gatazkak, ez? Eta baino gatazko hori datoz ez jakitetik bereizten zer dan hondarralea eta zer dan bestea. Tradizioa pixkat egokitu inbar dela, ez? Eta lehen hori egokitu zian, ezin dugu pentsatu tradizio bat egon dela 200 urtez gu gaur ezautzen duen bezala. Sokadantzan ingurun maixuz gain aparteko lanpila badare, pasatxok iten zitunak. Eta alpargatan bilakun bartzan, alpargatak enkargau, alpargatan bilakun jasotzakun etorri banatu. Eta orduan, maixu bat lortzen badeu, modu iraunkorren mantenduko deuna, gainontzeko guztitaz ez daukeak dira bare. Horre importantena nezako da transmisioa, ez? Eta betire, Joseba, beha dantzari txiki izan bada, jaso bado jakituria hoi edo erakusteko modu hoi pixkat sokadantzan eta giro hortan, ez? Erakusten zan bezala, beak transmititzen duen momentutik, ez? Pixkat denok gehat horren transmisore eta tradizioi aurra ematen dula, eta bai, egokitu da, egokitu inbardia gauzak, ez? Ez geha izango, igual, dantza maixu edo maistra, baina izango geha, talde lan moduko zerbait eginez, soka dantza eta ezpata dantza aurre atatzeko gai bien pertsona batzuk, ez? Dantza maixu tradizionala. Dantza maixu figura modernoa izango da, ez? Baina idea da, nik uste dute guztionetatik ikastea zer dagoen eredu horretan desagertzen ari den edo desagertu den eredu horretan baliagarri, interesgarria, urrengo ereduan erabili ahal izateko eta ez, bere horretan desagertu den eredua izateagatik pentsatzea guztiak ez zuela balio edo ez zuela funtzionatzen. Herri baten noranzkoa eta etorkizuna olako gauza txikiekin erabakitzen da, ez? Aurrera begirakoan, herri horretako herritarren gehiengoak nondik nora joko duen, nondi ze aldetara tira egingo duen herri horren etengabeko berreraikuntzan keinu txiki hauekin hasten da. Ez dakit zein eseituko don, dantza maixuik izango dan, edo dantza taldeke emango don, baino ez dedila bukatu. Bezengo soka dantza gaur egingo gola, nik uste bukaera ez diot ikusten, orduan ni bentsaiet ilusioekin egon arte bertan egon gona izela. Bizi indota, etxen, eta jungo da bere atxe eta gu juten ginen bezala, jungo da plazara bi zapi txuri hartuta poltsikon, bazpare umen bati azten baldin bazaizkio. Eta nire papela zein izango dan, baina bentset laguntzeko prest eta umei dantza erakusteko irrikitan eta gogokin. Eta nik uste dantza urtegio ukiko itxula futbolak baino.